Hemen pantailaren bestaldean Maite Larburu daukagu. Kaixo Maite, ze moduz? Kaixo, ondo, eta zu? Ondo, ondo, prest larun bateko kontzerturako? Edo ezakitu ara indik entzeguri daukazuen pendiente torriko zaeten irukotearen artean, edo ja zuzena zatuzten larun bateko emanaldira? Bai, bai, entzaioak ditugu oraindik pendiente, gaur, bihar, eta gero zuen kontzertu horretik beste bi ditugu, beraz, ondo, motorrak ondo beratuta iritsiko, ja. Ari da, nolabait, pandemiaren bukaerako edo pandemiaren olatuaren beraka da izaten ari da potentasuntzako kontzertu kopurari da okionez? Ez zait, edo kasualitatea. Bai, nik uste kasualitatea izan dela, ez zait iruditzen, bai da, ez dakit, beste emanaldi askorekin nabil, antzerkiarekin eta batzuek esaten dute jendea mugitzen ari dala, baina nahi iruditzen zait antzerako da bilela, nik egin ditudan emanaldietan behintzat antzerako da bilela momentu guzti hauetan, beraz ez dut uste, ez diot alderik nabaritzen. Bueno, ez da lehenengo aldia, faktorian egon zaretela, egon zineten ere orain dela okiz banago, pandemia aurretik, 2019an uste dut, ez? Izan zen, ez dakit, 2019, 2020an hasi eran, hortik, hori, Maite Larburu bezala sinatzen zen lehen biziko diskoa aurkezten, orain bazatozte beste disko batekin, iazarrita batutako disko batekin esku artean. Ezberdintasun asko egongo da agian emanaldi hori ikusi zuten bizilagunei begira edo ezberdintasun asko egongo da emanaldi horren eta oraingoaren artean edo ez dakit, abesti dagokionez, formatu hori dagokionez, imaginatzen dut antzerakoa dela, baina ez dakit ze aldaketa egongo diren zentzu horretan. Ba, nik uste nahiko desberdina izango dela. Batez ere, hirugarren lagun bat izango degulako gurekin, Carlos Aranzki bateria jotzailea, eta bueno, musika aldetik kantu berriak daude noski, disko berriko urrian kaleratutako diskoko kantu berriak, baina gero lehengo kantuak ere joko ditugu, baina modu oso desberdinan, ze Carlosek beste ikutu bat ematen dio hirukoteari, ez? Klarinete basu bat ani izan ginen hor, aiaran lehen, aurrekoan, eta oraingoan beste, osea, baterista batekin izango, bera? Eta gero, argiak egitera ere datorkigu Aitza Milibia, iparraldetik, eta uste dut, polita izango dela, aurrekoan ere polita izan zen, eta hori Aiaralde oso hankatz gora zeneukatela obretan, eta oraingoan uste dut alde hortatik ere oso desberdina izango dela. Hotza egiten zuen ere gainera nabarmen, gogoratzen dut. Ba, ezakit abendua zen, eta gogoratzen naiz abrigoarekin jo genuela, behatzak izoztuta, Oraingoan zentzu horretan ere berotasun aldetik ezberdina izango dela aurreikusi daiteke. Entzuteko kontzertua izango da, baina ere ikusteko, ez? Pisu nahikotze ematen diozue irudiari, bai zuzenekotan eta baita gero bideoklipetan ere ikusten denez. Jarraitzen duzu nolabait bi ildo horiek ez jorratzen musika eta irudiarena. Bai, bueno, ez dakit kontzertuko irudia bereziki ederra dan. Niretzat bai, musikariak ikustea jotzen niretzako dagoeneko espektakulo bada. Niri gustatzen zait, baina ez dugu egiten horrela show berezirik, ez dakit, jantzi berez batzuk danak berdin jantzita joaten dira, edo eukitzen dituzte, dantzariak, eta, bueno, ez, gurea da zeneko musika, eta irudi horri da ematen duguna. Bideoklipekin bai gustatzen zaidala, azkenean bideoklipa ikusteko zerbait da, musika entzuteko eta ikusteko izan liteken bezala, baina bideoklipak batez ere begiari deitzen dio, eta horregatik bideoklipetan bai gustatzen zait irudi konkretu bat edo nik maite dudan estetika bat jorratzea, ez, eta hor laguntzaile ditut beti, orain arte izan ditut Txintxua Filmseko lagunak. Eta, bueno, aipatu bezala, disko berriarekin zatozte oraingoaren
faktoriara. Aipatu duzu, ez? Bai musikarien aldetik ezberdintasuna egongo dela aurreko kontzertuen eta oraingoaren artean, bilakaera bat ere egonda, ez? Ba zure musikaren aurreko diskotik ona. Naiz eta ere puntu batera arte ez, hildo berari edo estetika berari edo jarraitzen diozu. Bai, bueno, azkenean bai Neighborrekin ere kantuak sortzen zituen ani nitzan, orduan uste dut nire musikagintzaren jarraipen bat dala diskonetan ageri da musika, ez? Eta garapen bat, ba nire musika sortzeko gaitasunak aldatzen doaz. Eta gero, ba, bueno, aldaketa nagusietako bat izan da, ba, Carlos Danxerri klarinetista jotzaileak, ba, gehiago sartu dela proiektuan, bere ikutxua gero eta nabarmenagoa da, eta gero noski diskonetan Carlos Arancegik parte hartu dula, ez? Eta zuzenekoetan, diskoa grabatu horretiko zuzenekoetan jada gurekin jotzen hasi izan, eta hori niretzako sekulako aldaketa izan da. Ze, bueno, Zurren Azpian diskoan jada perkusioak sartu genitun, pasan horre lapiko eta poto eta zartagi kolekzio bat. Nahi nuelako sortu perkusiotik gehiago hurbiltzen zen erritmo bat, ez? Eta orduan hor nebilen bila, eta pixkat bateriatik iesi. Ez nuelako nahi bateriaren, agian nik prejuizio asko nituen bateriarekiko, ze, bueno, ni musika klasikoaren hildotik nator, eta orduan agian bateriarekiko ignorantzia edo ez jakintza baten ondorioz, zerbait konkretua neukan buruan bateriaren inguruan, eta hori ez nuen nahi. Eta orduan, hasi nintzen lapiko eta poto eta olako gauzen bila, Carlos Arancegi ezagutu nuen arte. Etorri zen, lankide batek gomendatu zidan behin baino gehiagotan, aipatu nionean, eske perkusionista baten bila nabil, eta nahi deta, eta Carlos Arancegi, askotan esan zidan, eta ez nintzen ausartzen, azkenean gonbidatu nun gurekin jotzera eta txundituta geratu ginen. Hori izan, osea, Carlosek jotzen duelako bateria modu oso ezoiko, nahi dezun moduan jo dezake, izan daiteke estandarra, izan daiteke blues estiloan, jazz estiloan, pop karratuan, edo izan daiteke gurekin egiten duena dela, bihurtzen duela bateria, perkusio set bat, eta ateratzen dizkiola irudikatu ezin ditzakezun hotsak, ez? Eta horrek aldaketa handia ekarri dio zuzenekoari, kristona, eta uste dut crack diskoan ere agerikoa dela, ez? Zeberdintasun asko dago abestiak plazaratzeko moduan, ba hori crack diskoan eta gero zuzenekoan, ez dakit, ze, klar, adian diskoan, ez? Ba, bai jolastu dezakezu horien gehiago kapekin, bestelako kontu batzuekin, eta gero zuzenekoan hiru zaudete eta moldatu egin behar duzuen nola behin. Bai, hori da, bai, desberdintasunak badaude, batez ere kantu batzuetan, Ze, bueno, niri gero asko gustatzen zait diskoetan kantuen arteko kolore desberdinak eukitzea, ez? Disko guztietan uste horrekin jolastu nahi zela, eta disko honetan ere. Gustatzen zait, bueno, agian aukera bat da, izan liteke, egitea markantu eta denetan erabiltzea gutxi berara instrumentazio berdina, baina batzuetan gustatzen zait kantu batzuetan beste kolore batzuk bilatzea. Eta bai, diskoan nahi dezuna egin dezakezu, kapak erabili ditzakezu, diskoan baita ere parte hartu du akordeoi jotzaile batek, Garazina Basek, eta baina zuzenean hirukoa gera. Hori izan zen hasieratik banekien nola izango zela eta pozik nago gainera. Eta, bueno, banekien kantu batzuk zuzenean ezin izango nituela egin diskoan bezala, adibidez, ba, arrailak, kantu arrailaken hor sartu ditut, biola, biolina, daude kapapila bat, eta boskote bat beharko nuke, soka boskote bat kantu hori zuzenean egiteko diskoan dagoen bezala. Beraz, adibidez, kantu hori zuzenean oso desberdina da, ez daukaz edikusitik diskoarekin. Baina hori ere asko gustatzen zait diskoa azkenean objektu bat da, askotan entzungo dezuna egoera desberdinetan, eta ba horrek historio bat kontatzea gustatzen zait, hasieratik bukaeraraino, eta zuzenekoan beste bat, ze zuzenekoan askozaz ere elementu gehiagok deitzen dute ikuslearen arreta, ez? Dago gertatzen dena momentuan, izan litekela edozer, argia joan liteke, bapatean burua joan
egiten zaizu eta beste zerbait egiten duzu. Hori dena bizirik dago. Orduan, nik uste diskoak beste forma bat eduki behar duela, beste perfekzio maila bat, ez. Zuzenekoa da, perfektua da, horrela gertatzen dalako, eta ez da inoiz errepikatuko, ez. Orduan, gustatzen zait, zuzenekoa izatea, eta diskotik desberdina bada, ba hobeto. Beste gauza bada, bizirik dago, eta bizirik egon behar du. Orain diskoren aurkezpena mugelduta zaudete, baina ez soldik horretan, ez? Aipatu duzu bestelako proiektu batzu dituzula eskuartean, txertiaren mundura lotuta eta nolako izango da 2022. Urtea Maite Larrazburuentzat. Oraingoz 2021 nago eta ja da arraro egiten ari zait disko honetaz hitz egitea, ze denek aipatzen duzu eta egia da. Iaz atera zala, baina niretzat urrian atera zan, eta orduan oso gertu dago, jakit, zenbat ilea, zara, bendua, urtarila, otxaila, lau, bosti, bete ditu. Niretzat berria da, uste lehenengo aldia dela urrian disko bat kaleratzen dudala, ematen du, ja oso zara da, baina. Eta zu ja, 2022 zaude, ba, a ber, izango da, ba, bueno, uste dut orain pandemiaren badiruti gauzak pixkat arintzen ari direla, ezakit, baina Europaldetik hasi zaizkit berriz gonbidapenak iristen antzinako musikan aritzeko. Eta pixkat bueltatuko naiz zirkuito horretara, ze hori izan da pandemia iritsi arte nire lanbide nagusia, biolina jotzea musika klasikoaren ildotik. Baina ez dakit zenba denbora izango dudan horretarako, ze jada Euskal Herrian zeregin pile bat sortu zaizkit. Ba, amu antzes lanarekin ari naiz, eta hau ekainan amaituko da, honen bira, jada uste atzo 60. Emanaldia egin genula. Ekainan amaituko da, eta jada urrengo antzes lana prestatzen ari gara. Ze hor, amua bota didate berriro, eta koska egin diot, eta urrengo emanaldian parte hartuko dut, hondamendia deituko da. Eta horre ere musika egongo da zuzenean, eta beraz Euskal Herriko antzokietan ibiliko naiz 2022. Urtean. Eta bueno, ba, crackekin aurrera jarraitzea espero dugu, oraindik oso zuzeneko gutxi eman ditugu, eta espero dut gehiago eman ahal izatea, eta ba, hori da pixka bat, plana. Oso, ondo. Ondo, basita horrekin garatzen gara orduan, larun bat honetan faktorian Maite Larrazburu zuzenean, eskerrik asko. Maite, galderei entzutegatik eta larun batean ikusiko gara. Hori da, pozik etorriko gara eta eskerrik asko zure galdera guztia egin gatik.